Ferreira Guruz, Rivaldo. Alkizak kendu dio. Rivaldo. Bernabeu bezalaxe. Han gertatu zen dena eskubian zela dez egon berrean, nik uste dut, de la Peña Península eta horrutze egin zula. Ferrerrek moztu du, Rivaldo. Atzean utzi du Rafa Alcor. Zende Roberto Riosek ez dio faltaik egiten. Eta horre atzetik emultzaka da. Torrios, hor zalantza txiki baten izan dute, Rivaldo! Kamp! Ez du asmatu, baloia horruntzerakoan, Portugaletekoak, Luis Enrique jaso, Rivaldo hori eman. Ferrarrak iraz egin dio, Larraza bali, baloia eskar aldera. Nadalek moztu, Rivaldo. Osondo Brasildarra, azpeta huts, iraz izuen, Zagaloren taldeak eta gainera Rivaldo. Gol! Eta momentuz neurria horrek eskuinaldera Ferrer jokoskanpoko posizioan. Talen esan baldi badugu argi dago jokoskanpoko posizioan eta lan esan baldi badugu ba Patxi Ferreira zerratu egin dela marrazainarekin orain esan behar du Fernando Coutori. Rivaldo. Aloia loiguak zela desi eman dio. Alkorta eta Rivaldo. A ber, biharren osatiak zai erakusten digu, baina momentuz atleti ondo. Luis Enriquek buru zigutu, Rivaldo. Buru zera mandu baloia brasildarrak. Ikus dezagun zer egiten duen Rivaldo, baloia eskerraldera. Portugaldarrak azkenean erdiratu egingo du, buruz, Rivaldo. Brasildarrak. Horrelako eta takoa zigori eman, zigorek bere gauzarik onena erakutsi du jokal. Sergi. Luis Enriqueren jugatu zona. Daukan taldeakin kontu ibili behar da, eh? Osi momentutan aukera sortzen dute, eta horietako bat sartu dezke berriz ere partidua dago, ez? Entrenatzaile bat baino gehiago esaten du bita utzekoa. Landak buruz, baloia Rivaldori eman dio. Kontreras ora, Zeladesek, Rivaldori, ezkerraldetik sartzen da Luis Figo. Jokaldian, Figoren jaurtik eta ikusi dugu, eta nik uste dira partidua falta dira 95 minutu hauek hola izango dirala, ez? Batea eta beste. Rivaldo, inditu egin du, Nagoreren sarrera, Rivaldo jaurte, kanpora! Erak hartuta, erdiraketaren zai, eta bera, bueno, horre induna berak erdiraketa hori prestatu, aberra atesaina ateratzen zen, pixka bat, eta gero jaurtik. Amor! Luis Figo, beren buruan txomi Nagore, Portugaldarrak ederki gainditu du Nafarra, baina zuzenean kanpora.